Bartolok ez du mari, bere amez gozoetan, bai ordea jo. Andra Manuelak, Morbor eta Miau kolektibuek Eusku Irteguna antolatu daue gaur Antzuolan, ze helburukin euskera eta transfeminismoaz jardun, hausnartu eta batez ere gozatzeko. Iztunak eta lizunak lelopian jardunaldiakin hasi daue, mahai inguruakin hasi daue Eusku Irteguna Antzuolan eta berba inabienak izan die, alde batetik Kepa, Alex eta Onintza eta Katxalin baita eta Euskara eta transfeminismoa eukidabie gai edo abia puntu bezala, zue bison kasuen badukotzuelako pare bat proiektu oso interesgarri, ez? Zeure kasuan, Kepa, Iruñatik etorri zare eta konta apur bat xoka proiektua zertan datzen. Bai, gure kasuan guk uztartura izan genituen bi kontu, batetik euskara bera eta gero sexu genero disidentzia. Orduan proiektu oso bat da non aztertzen dituen gure beharrak, eta gero hizkuntzak berak ere zenolako ezaugarriak dituen eta zenolako erronkak dituen aurre egiteko egun jendeak dituen beharren arabera. Hau da, bai, oso bitarra ditugu hizkuntzak, genero marka horren aztarnak eta oso nabarmenak izaten dira bereziki gaztelaniaz eta frantsesez, euskaraz tikiagoa bada ere, hor badago gure komunitatearen parte bat, ez bitarrak diren pertsonak, eta hoiek berariazko beharra dute euskaraz mintzo direnean. Zaten dozue, ariketa linguistikoa dela eta provokazioa, ez? Bilatzen dozuela. Bai, alaxe da, guk beti erraten dugu lelo bat eta da gurea ez dela ez toka eta ez noka, gurea dela xoka, ez da? Hizkuntza ez bitarra. Guk mai gainean jarri dugu gure kolektiboan, Transbiboie Marika kolektiboan dagoen afera bat. Eta da, nola solastu eta nola aipatu, nola hirugarren pertsona bat ez bitarra baldin bada, ez da? Orduan, lehen erran bezala baditugu gure beharrak, hainbat hitzetan generoaren marka oso nabarmena da, dela semea, alaba, aita, ama, gaztelaneaz agitze erreza da, hor bat jartzearekin aski izaten da, euskaraz berriz, sortu behar ditugu horrelako baliabideak, eta gero ikusi behar dugu alokutiboaren kasuan, hau da tokan edo nokan, ea zen erabili nahi duen. Bada, nokaren alde egiten duenik, eta bada berri bat sortzenen alde ari denik. Hori guztia mai gainean dago, eta komunitatari dagokio, transfeminismoari dagokio, horretan sakontzea eta ikustea zer nahi dugun. Hortxe ez, basabiltzate proiektu horrekin, eta Alex, zebe bai, altxalilikin, ez, kasu honetan. Bai, hortxe gabiztak, altxalilin, onjala, zenbate, 3 urte inguru edo sortu zuan, eta asmo izen zuan, abia puntu edo bekaturo seguna atarratzen antolatu zana Xuberuan, eta bor bat hori jaio zuan egun hori landa ere muan LGTB kolektibuaren presentzia aldarrikatzeko, provokatzeko bai, baina, aldarrikatzeko landa ere muan bizi nahi doula, eta basarra inguruan bizi nahi doula, eta horrarako sortu ginen ikuskizun bat, eta gero formi hartzen juntzana, beste leku batzutan helburu bardinak iniken hasi ginuztan, eta bai, apur bat zer horrekin bai. San Prudentziora elorregira etorri zineten aurreko urtean. Bai, nire ama angua dok, nahiko neukeak angua izetio, nyenok angua, basarrexan jaukau, eta orduan simbolikokin niretako oso importantia zuan, hausoko lagun bate lagundu jostan, bizion artien antolatu ginoan, eta egin ginoan oinokan amets bat pentsatzen jatak izana, baina egin ginoan. Bideo ikusten dutenien, kostagutxe jata siniztia, gauzatu alizen ginoela azkenian, baina bai. Alex, komentaten zinun euskal komunitatea eta komunitate transfeminista ez, zelan gutxinaka, badabilen apurtxo bat arrakalak edo txikitzen, ez? Bai, emuteko bai ez, geroz eta jaialdi gehiago antolatzen dielako hori itzaldi zen etxu deza, baina
Euskal Herria euskeraz neukan buruan, baina bai, Euskal Herria euskeraz zen sartu naizelako, eta beste euskerian inguruko movimentu batzutan, geroz eta marika eta bollera gehiago ikustitut zutelako, trikitixa mundua lehena ose maskulinua zan, eta oin marika pila bat, ikusteko bat, nire esperientziatik ez, horretik esateko marika beharria baina. Eta gerozta geisha darela, eta poliki hori bada bilera aldatzen, da nik enak joaten pentsatzen inoiz zein gozanik, baina jabeik hartzen itxuria, poliki, edo aldatzen bada bilera. Eta ez irixetan bakarrik, ez? Herrixetan, eta gaurkoa da adibide on bat, ez? Bada bilela zerbait mugitzen, ez? Bai, garbi dagoena da, denboren poderioz, guk hartu dugula karrika. Baina ez dezagun pentsa, benetan berdina den edo berdintasuna baloratzen den toki batean bizi garenik. Oraindikan erasoak badaude, oraindikan irainak badaude, eta orduan, guk gure gorputza agertzen dugu, hor agertzen gara jendearen aitzinean, eta horrek askotan izaten du bere kostea, ezta? Pres gaude horretan segitzeko, buru belarri biri gara dela ikuskizun zuena bezalako ikuskizun batean, dela aldarrikapenetan, karrikan, instituzionetan eta toki guztietan karrikari gurea da, eta horren alde borrokatuko gara, dudaizperik gabe. Eta ontxe, ikutu serio honetatik, ikutu festibo batera, ez? Pasauko sari eta karrikak hartuko itxuzu. Alaxe da, Aultzola bezalako herri batean eta gu ere herrikoa gara, ni herri tiki batekoa naiz, eta, direla herriak, direla hiriak, direla toki guztietan, non nahi etengabe gu garen bezalakoa agertzeko eskubide osoa dugu, eta ez dugu baimenik eskatu behar. Ondo, gozatu, Alex, eso. Bai, saiatuko ditu, ingo gozos. Gatxadin zeuk, marko teorikoa jarri dutzazu mai ingurua, apurtxo bat, zeuei mandako testigantzago, bazelan Euskaldun izetia eta LGTBiko komunitateko kide izetia, talka batzuk sortzen ditxulako. Bai, honine izan dioten bezala markoa baino, igual bada intuizio eta proposamen batzuk eta hortik eta ditzazkegun gako batzuk, ez? Azkenean bai ikusi dugu historikoki tensio batzuk egon du diala LGTBI komunitatea eta Euskaldun artean, baina aldi berian faltsua dala axioma hori, ez? Ze bagera komunitateko kide eta Euskaldun, ez? Eta pixkat hor dauden potentzialitateak eta ze proposamen iten dio baita Euskalgintzari. Gu geu ere bagera Euskalgintza, gu ere Euskaldun gera, eta guk ere badakau Euskaran bizi berritzean inguruan proposamen, bizipen, praktika asko, eta gurea ere badala rebindikatzeko modu bat, eta guretik proposamen egiteko modu bat, ez? Garituzu, sare sozialetan, ez? Askotan egiten dien publikazioen erreakzioak, ez? Zela, hor badauzen ondion gauza batzu, ez dienak onargarrixak, ez? Bai, askotan gure komunitateko kideok euskera inguruan iritzi bat ematen daunean, edo proposamen bat iten daunean, konturatzen geha, jasotzen dugun erreakzioa euskera garbizaritasunan izenean, askotan LGTBI-fobikoak besterik ez diala, eta badala modu bat esateko gu bat otegeran nor, ez, euskaran inguruan aritzeko, eta errebindikatzen dugu baietz, bagerala, ez? Norena da euskera? Galdera hori, ez? Bota hozi, norena da, norbaitena da. Erabiltzen dunana, hasteko eta behin, ez? Baina baita ere, horren inguruan pentsatu eta ekiten dunana. Eta uste zilegitasun iguala daukagula eta hortik kokatu behar duela gure buruare, bai, ez? Bagerala nor, gurea ere badala, eta hortik egingo diola. Azkarrik asko segi gozatzen, segi hausnartzen, euskeratik eta transfeministotik. Mi esker. Gauza politak elkarri, bidean aurkitu arren, amaika traba eta arren, euren maitasuna eusten dute, belarri. Zorago txaloa, entzukata izetako. Iru! Hogeita bat, epa!